etxera bueltatzea da, familiarekin egotea da. I'm from Sydney, and from gure txoko in Sydney, we will support Athletic, of course. Today from the stadium. Hasi aurretik, jaiak danonak direla, danon artean disfrutatu behar dugula errespetutik, ez dugula ezelango eraso sexistarik onartuko, eta jendea sentitzea libre, bizitza ospatzeko momentu importante hontan, bakarra munduan, bai Athletic, bai Aste Nagusia eta Mari jaia. Beitu, erantzuna askotan, gauza bera erantzun dut askotan, eta niretzat ohorea da. Zorrotzakoa naiz, baina zorrotza ere Bilbo da, eta Athletic da nagusia.